Kaixo, ongi etorria. Badakizue formula asko ikasi behar direla azalerak eta perimetroa lantzerakoan. Horregatik jarri dizuet eskema bat zuek apuntatu ahal izateko eta ariketa baten aurrean jakiteko zein erabili. Hemen azalduko dizuet baita ere formulekin batera hizki bakoitzaren esanahia. Orduan, hemen dituzuen lehenengo hauek dira perimetroarentzat. Badakizue perimetroa dela aldeen luzeren batura. P handiz jartzen da, orduan, laukia eta ronboen perimetroarentzat, argi dago, lau biderrele, lau berdia dialako. Paralelogramoen perimetroarentzat, hau da formula bat, bi aldeak batu eta bider bi. Edo A bider bi, gehi B bider bi. Pitagorasen teorema, badakizue, hipotenusa berbi, berdin kateto berbi, gehi beste katetoa berbi. Hau askotan erabiltzen dena da. Zirkunferentziaren luzera, deetzezaren luzera eta ez perimetroa. Ordan, bi, bider pi, bider R. Ezta? Hau da, izango izake, buelta osoa. Bitartean, arko bat jakine bat dugu, adibidez, arko hori, egin beharko dugu nuke, bi pi R, hor bezala, baina bidertu behar dugu angelu zentralarekin. Hemengo angelu zentrala, baldin bada, adibidez, 30 edo 40, egin beharko dugu, bider 40, eta beti zati 360 gradokin. Da, honen berdina, bakarrik, N-ekin bidertu eta 360ekin zatitu. Pi, badakizue, hemen jarri dizuet, zenbaki bukaezinean bada, orduan, normalean guk erabiltzen dugu, 3,4 edo 3,1 edo 3,142, edo nahi duzuen bezala. Edo 3,4 Eta beste hauek dira azalerak. Orduan, azalerak egiterako momentuan jakin beharrezue. Laukizuzenaren azalera. B biderra, dia bi aldeak. Beko aldea eta albo bateko aldea. Erabiliteke beste formula bat ere, hau zaiteke H. Baina, normalean erabiltzen dugu B bider A. Laukiaren azalera edo karratuarena simpleagoa da aldea berbi. L berbi, L bider L delako. Urrengoa, erronboarena, diagonal handia eta diagonal txikia. D eta D, eta egin behar dugu zati bi, hau da beste formula. Guk erabiltzen dugu D handia eta D txikia. Erronboidearena izango litzake B bider H, B da oina eta H altura hau, hemen dijoana. Orduan, erabili daiteke laukizutzenarentzat formula hau? Bai, biak baliokideak dira. Eta zer gertatzen da triangeluarekin? Bada, B bider H zati bi. Kaso honetan da, B bider H eta gero zati bi. Ikusten duzen bezala, B da oinarria, H da altuera, D diagonal txikia eta D diagonal handia. Trapezioekin formula komplikatuagoa da. Ditugu bi B, oinarri handia eta oinarri txikia, hemen dugu oinarri handia eta oinarri txikia, gero bider H, altuera, hemen, eman behar digutena, edo kalkulatu behar duguna, zati bi. Poligonoetan, adibidez, pentagonoa, hexagonoa eta bar, dugu P handi bat, esan nahi du perimetroa, alde guztien batura, eta gero enbarko dugu apotema hemen didator, ezta? Aldearen erditik zentrora dijoana, apotema, hau kalkulatu behar da askotan Pitagoras erabiliz, zati bi. Zirkulua, oida, barruan dagoen azalera. Da, pi bider erradioa berbi. Eta sektore bat, hau da, adibidez hau baldin bada pizza bat eta puska bat kentzen badiogu, jakiteko zen baden bere azalera, egin beharko nuke. Formula berdina, pi bider R berbi, ikusten duzuen bezala, bider N, hori da hemen bezala, arkua mugatzen duen angelu zentrala, esan badegute gradoak. Adibidez, hau baldin bada 40 grado, egin beharko genuke. Pi bider R berbi, erradioa berbi, bider 30 edo 40 den hori, zati 360. Eta honekin bukatuko genuke eskema. Hau ondo apuntatuta behar dezute problemak eta ariketak egiteko. Ondo izan, beste bat arte, agur.